Kaixo, zinemazale eta eskerrik asko gaurkoan ere Zurrolako butaka saioan gurekin batera esertzeagatik. Ezer baino lehen, gogoratu nahi nizueke, Zurrolako butaka saio hau, lau aldek, lau edabidek osatzen dugula. Berriak, Irutsuloko Hitzak, Gaztezulok eta Amaika Telebistak elkarlanean. Dakizunez, Donostiako zinemaldiak bigarren eguna bizi du eta gu ere pres gaude bigarren egunez saio interesgarri bat osatzeko. Irailak 19 larun bata, gaurkoan pelikula sorta polita prestatu dizuegu. Picadero, euskarazko filma izango dugu protagonista eta hain justu filmeko bi protagonistak gurekin izango ditugu berehala. Jose Osabiaga eta Barbara Goenaga. Bestalde, Alejandro Amenabarren regresión filma ere izango dugu presente, Koldo Zuazuarekin, produkzio burua denarekin, hitz egiteko aukera izan dugulako. Eta noski, gaurkoan bai, izango ditugu aditu zein kritikariak, eta gurekin izango dira Iratxe Fresneda eta Mikel Quintana. Besterik gabe, segi dezagun zine maratoiarekin. Euskaldunok, bueno, baditugu gure historiak, ez? Topikoak bihurtzen dira batzutan eta kosta egiten zaigu gainetik kentzea, ez? Eta hori zinemara eramaterako orduan, ba batzuetan topiko horiek islatzen dira, ez? Ligatzeko dugun zailtasuna, gure oztasuna, gure izaera, gure nortasuna. Hori nolabait jasotzen du, baina ez hori bakarrik, euskarazko Picadero filmak. Eta horri buruz hitz egiteko aurreratu bezala gurekin ditugu filmeko bi protagonistak, Joseba Osabiaga eta Barbara Goenaga. Kaixo, ongi etorri. Hola, egunon, eskerrik asko. Mi esker, egunon. Bueno, zer moduz joan zen estreinaldia, zeren duela ordu gutxi izan da? Oso gutxi. Ba, oso ondo, ez da? Nik uste ondo, generalean jendeari gustatu zaio, egia da, da la pelikula oso xamurra erresa ikustekoa eta posti gaude, ez dakit, bai, jendeak, bueno, ez dakit, generalean esan diguna edo ona da, ez dakit guatzea esaten ari dira, baina ez, ondo, polita, bai, ondo, ondo, polita izaten ari da. Zuretza bai, Joseba, gogo bat zenuen jakiteko ea zeronako barrera izango zuen, eta pixkanak asistarete jasotzen lehen abiziko iruzkintxoak, komentarioak, zer da iritsi zaizuena? Beda, nik ez da suerte, zatik atzo ez genuen osoa ikusi ahal izan, ez? Aurretik ikusteko aukera aukinun, ez? Eta ni, egia esan gizu, ni euskalduna naiz, enaiz oso zinefiloa, antzerkizalea bai, baina zine asko ez dut ikusten. Eta aurreneko aldien ikusi nunen, esan nun, bueno, bai, ondo dau, ez da igual nahi onak gehien, gustatzen zaidan zine mota, baina gero benekin, itzitezu zuzendariarekin, esplikatizu ondo pelikula zehaz mehaz, eta bigarren aldiz ikusi nun, hirugarren aldiz ikusi nun, eta laugarren aldiz ikusi nun. Eta ia laugarrengo aldiz ikusi nunen, orduan, era asko disfrutatu nun, eta esan nun, ostras, ba egie da. Eta erritmo hori baldin bauke erlaziok, esan dituzun, topikoak. Ez euskaldunen, askotan, ba guregan, ditugun, ez bat, topikoak, ez bat, zozoak gehala, harremanetarako edo zakizer, eta hori dena islatzen da. Eta jendearen erantzuna, alde batetik, hori izan da, lagun batzuk esan digutena, jode, ze zozoa zean, Joseba, espabila un poco, jode, ostrak, no? Ez zela hola, baina nien aizola, askotan, baina batzutan, bai. Eta ezakit, euskaldun asko horrelako geha, eta erlaziok askotan horrela eramaten diteu. Eta gizarte hau estankatuta dago, ekonomikoki estankatuta, errazioak askotan estankatu iteia, eta zuzendarik erreflejatu eta isladatu nahi izan duna zken finen hori da, ez? Estankazio bat, eta errazio baten estankazioa. Eta nik uste, eta Barbarak esan duna, erantzuna orokorren hona izan da, eta kritiko batzu, eta gaur izan, gozaltzen dola Jerusalengo bat etorri zait, wonderful, fantastic work, eta hau zein deu, eta galdetu jo eta gertzen zan, eta bueno, ulertu jo eta erdi porri. Orduan, batzui, gustatuko zaie, ezakit, zine mota hau, gustatzen zaielako, nik uste, edo nire kasun, edo zine asko ikusten duen jendearen zat, pixkat arrotza ingo zaiola. Bueno, Barba, zurekin joango gara, zeren
film honetan ikusi ez duenari aipatu aldegu, ez? Sexua harremana izateko leku apropos baten bila dabilen bikote, ez dakit bikote, erdi bikote, bueno, prozesuan dagoen zerbait, prozesu etengabe bat islatzen du Picadero filmak, ez? Horren zaila da, Barbara, topatzea leku bat? Ez dakit. Zanet, ez nik uste eta gainera, ala ere, egia da Picadero hitzak burura dakarkigula zea bat, da pixkat txiste txiki bat pelikulari buruz edo bereien relazioari buruz, baina oztopoak dituzten... Baina nik uste oztopoa dela hori baina gehiago. Ez da bakarrik intimitatean egoteko tokirik ez aurkitzen ez dutenik, baizik eta ordu bet, minutu bat hitz egiteko batera, lasai egoteko toki batean, ez ezagutzen batera bizitzea esna da, nola krisiak zer egin dituen bikote baten prozesu natural batean edo ez. Ez bakarrik intimidadean egoteko, batzutan badaukate oportunitate txiki batzu badituzte, baina ez dute naiz, gero badakite berriro ere onandu ingo dirala, lanagatik ez dutela, ezin dutelako batera egon. Ez? Orduan da pixka bat, Picadero hitzak, bueno, da horren txiste edo pixka bat hitze bat hori dena resumitzeko baino, hori baino gehiago da nik uste. Egia esan, mami asko dauka filmak, baina noski ez ditugu xehetasun guztiak emango, bai, azpimarratu dezakegula irudia, faktura, askotan hitz egiten da zinemari buruz, eta gauza bada gidoia, beste gauza da aktoren lana, eta beste bada baita ere hori dena estaltzen duen zinema, zinema bera, irudia eta faktura. Benetan hori bai da, ezaugarri berezia bai. Daukana film honek, bai. Batez ere planoen erabilera, plano irekien erabilera, oso irekien erabilera, eta aprobetxatza baita ere Euskal Herrian ditugun atretzo natural horiek, ez? Askotan gu hemen guak erala, ez ditugu ikusten, ez dugu ikusten posibilitate hori. Nik uste, batzen naiz, hilabete hortan ibili ginela hori, Anboton, Igorren, daulako herri txikitan, eta Instagramen, ba, igotzen dituen argazkiak, eta Josebak iten zizkiak, mareatu nun, earki mareatu nun. Baina ez, eta jendeak esatez jamin, nuntza bete Kanadan rodatzen, gaina Picadero film benxarrokikin, baina Joseba Usabiaga eta Barbara Goena, jendeak ez zan konturatzen Anboto zala zean genuen mendia errekotxua edo. Eta egia da ditugula toki pila bat, igual mendik ez ditugula ikuste eta gero eskoziar bat etortzen da, eta euskera... ...tura zekin duela... ...gero oso polita, eta nik uste garrantzitsua dela azkenean pantalla handi batean olako ba, planoak eta ikustea niri bintzat asko gustatzen zait, ez da izea bezala ematen dio historiari olako tokiak eta ikustea ba, goizean nola eguzki ateratzen den edo mendi bat edo zelai bat, alako batean da hola 30 segundu pertsonaiek ez dute zer esaten, baina ez da behar ere ez. Eta hori da nikuken lana, nikuk da bere bueno, argazki zuzendaria edo, eta bereiek batera lan egiten dute eta oso lan polita egin duten ikusten. Zalantzaria behi esan merezi du bai. Tarte hartzeak zuk hirugarrenean harrapatu zenuen filma nolabait. Utziazu gauza bat esaten bai. Horri, zen atzo esaten zegoen, eski hiru aldiz ikusi behar izan nun, hori da bera burua ikustezulako hasiera batean, hori gertatzen dugu aktorei asko. Bai, hasieran ez zula pelikula egiten ikusten. Antzerkian ez du zure burua ikusten eta? Hori da, baina jendeak ez du behar izan hiru aldiz ikusi nik usteet batekin nahikoa esan da, hori bera. Gure gauza da. Bai, ez, hori ba, gure gauza da, ez. Aurrenekon ez duzu disfrutatzen, eta ja bigarrengotik aurrea, eta gehien bat ja, astezea apreziatzen, ez ointxe esan dezuna, planok, itxik, irikik, oso irikik, eta ez horrelako gauzak astezea ja pixkat baloratzen, ni hirugarrengon eta jende orokorra aurrenekotik oia baloratzen. Bueno, guk azpimarratu dezakegu, Zurrola Butaka saioan, gustatu zaigula filma, bai faktura eta baita ere, daukan fondoko komedia fin hori, zeren azken batean ez dago barre algararik edo ez dago barre algara sortzekorik, baina badauka komedia fin bat hortik pasatzen dena egoerak ala behartzen duelako, ez? Bai, horreneko biru estenatan nila uste ja pelikularen hildoa ja rapatzen dela, ez? Horreneko biru estenatan ja ikustera, bale, ez da komedia, baina bueno, gags batzuk badauzke, ez diala, txistek ez diala, baina, hau da, humor de observazion, ez esatezuna benak, ez ikusiz, baina pixkat, hola komedia zantzu bat arte zitzaiona. Bai. Eta hori, neurri batean egia da jendeak ere ikusterakoan, ba, harrapatuko duela, historia, esan ezagun txikia kontatzen duela, baina kontatzen ez den hori elipsean geratzen dena asko dela ere bai, ez? Bai, bereziki,
nahiko nuke azpimarratu gazteen egoeraz. Hoi da, a ber... Gazteen egoeraz, berez oso gazte bezala ageri zarete. Histori txikie da, histori txikie, eta azken bien, histori simplea da. Ez? Hau da, bikote batek, arazo badauke, elkarregoteko, eta batek bat nora bideoet hartu nahi du, eta beste batek ez. Bueno, ba, ez, bueno, historia hoxe da. Gero, horri ze tratamendu eta ze estilo ematen zaion, eta ze irudi ematen zaion, hor dago, ez? Hor dago funtsa, eta ze ritmo ematen zaion. Eta ze plano oso iriki eta konstante, ez? Igual, bi minutu, ba, plano oso iriki bat eta testu bat egin. Ez, hoi zeatik, ez? Ba, jende asko galdetzeu. Eta atzo kolokion, ba, gure zuzendariari biru galdera horren inguruan. Eta ez horren inguru nintzioten, ez? Abertzeatik, ba, plano iriki horiek eta hain poliki. Eta behak alaxe, ez esatezun, ba, gizarte hau estankatuta daula, ekonomia estankatuta daula, eta gure harremana, ba, pelikula honetan ebai, estankatuta daula. Eta estankazio hori erreflejatu egin nahi du. Eta nola erreflejatzen da? Ba, plano oso irikekin, oso itxiekin, oso mugimendu gutxiekin, isiltasunekin, eta plano oso geldoekin, ez? Ba, gizon bat karro batekin poliki poliki pasatzen, gero ba beste bat ola txakurtxo batekin ba pasatzen, bueno, ez ba ez dakit asko ez eta urratu nahi, ez? Baina bueno, gauzatxo batzu daude estankazioi erreflejatzena eta azken finean gure harremanaren estankazioa, ekonomiaren estankazioa eta gizartearen estankazioa. Bai, ez da, pixkat horri buruz egia da neri asko gustatu zaitena pelikulan edo no, jagioian argiz egona hori izan, zela kontatzen zula gure drama sozial, aktualitateko drama sozial egiten gertatzen ari den gauza oso garrantzitsu bat, ez bakarri gaztei gainera. Baina gero nola kontatua dagoen, ba, normaltasun batean bizitzak ere duen normaltasun hortan, ez? Eta ironia ere bizitzak denbora guztian dauka, bai, eta agian ez gara konturatzen, atzetik gizon bat, batzutan nola esaten den, la realidad supera la ficción, baina egiten gaina, ez? Eta gero zinean ikusten duzunan hori, edo beste kamareroa nola da, arrautza egosi bat. Bai, jente asko igual ez da konturatu, baina bigarren aldiz ikusi duten askok, gauza guzti horietan konturatu dira, eta ia da hor dago la pixkat ironia, baina eske bizitzan ere ironia hori egunero daukagu. Igual ez gera fijatzen, ez gera gelditzen hori ikusten, baina olako gauza denbora guztien daude. Eta hori gustatzen zait, ez nola krisiari buruz, olako gauza serio bati buruz, ba, pixka kontatu era bueno, positibo batean edo, ez, alba da. Ez, eta bai, eta hildo horretatik, ba, pertsona zuritzen arrautza eta hori dena. Egia da, histori simplea dela, baina zinefiloa ezan jende asko ba detaile guztiekin aurreneko pasen ez da gehatuko. Ez eta gehatuko zaio histori bat gauza asko gertatu janak, baina ondo harrapatu ez ditunak. Baina bigarren gualdi ikusi dugunak ja ez da barbarak esan du nahi, ja, detaile guztiekin ba gehatzea eta detaile guzti horiek ondo justifikatuta da badaudela kontuatzea. Aipatu duzue eta jakina da, zuzendari asko zara da, den Sharrock. Bai. Eta ia esan asko pentsatuko zuten, baina nola da posible zinegile eskoziar batek euskarazko film bat zuzentzea eta horrelako lanketa baten ostean, ba halako emaitza lortzea, ez? Horren inguruan pentsatut kolokioan galetuko ziotela. Intzioten noski. Eta bueno, ze berak nola eramandu euskaraz lan egite hori eta dena? A ber, bere bikotekidea hemengoa da euskalduna, ez? Horren beak aurretik ere Euskal Herrira bisitak egin izan ditu, igual ba eta bizitzen egon da eta ez hemengo jendearen harrapatu du, ba nortasuna eta bueno, ta guzti hori erreflejatu jakin nahi izan du eta egia esan ondo egin du, ez? Eta topiko hoiek hor erreflejatzeanak igual pixkat estremura eraman da, ez? Bai, bai. Bere pertsonajea eta bai berea pixkat estremuta eraman da daude, baino eske hala da eta beak horrela ikusiko zuen hemen. Eta bale, bai, eskoziarra da, eta beak euskaraz egin izan ban nahi du, ba, pelikula, ba, alde batetik, ba, pelikula berezia delako, bitxia, eta azken finean, Euskal Herria ere, ba, ez, herri bitxia da, eta beak horrela xegatik, ez, esplikatezun. Eta egia da, ba, krisi egoerak hemen ba, gehiago jo duela han baino, eta horregatik ere hemen egin nahi izan du ba, pelikula euskera. Biztan da ere bai, erruduna Irune Gurtu bai da, zuk aipatu duzuna bere bikotea dena, eta bueno, bere ekoizle lanetan aritu da, eta
no, bikote horren nolabait eraiki du Pikadero film hau gerora ba, duen emaitza lortzeko. Barbara, zuzendari berria saileko saria eramateko aukerak dituela aipa daiteke, zure ustez, egon daiteke horien artean? Ez dakit. Ola bada, ba, oso ondo. Nahiko zenukete hori biztan da. Noski. Baina olako gauzak inoiz ez dakizkizu, gainera barruan egonda, proiektuaren barruan egonda oso zaila da. Etortzen zaizkizunak, inoiz ez dakizu egiten datozen edo ez. Zena, zaila da hori baloratzen, egia da jende gehiengoari asko gustatu zaiola. Gehien bat dalako histori diferente bat edo diferente kontatua dagolako. Ta leheno kontatzen genuen historia asko galdetzen ari dute, bueno, egunero galdetzen ari dute, eta normala da, nola Ben Xarrokek euskeraz egin duen filme bat, eta nik galdetu nion, iritsi zitzaien gidoia, ikusi nuenean bera dena ingeles ez zitzaiten, hitz batzuk bakarrik euskeraz, ez zaten, baina Ben zergatik ingo ez euskeraz, jakin nahi dut. Eta berak, behiratu ziren nola esan zian, eta zeatik ez, eta egia da, esan nuen, zeatik ez, egia da. Kau, hemen gaude oso aizko ditua pelikula doblatuekin, ez daukagu erentzi bat pelikulak doblatuekin, eta hor dut, egia da, gure generazioak adi, pixka gutxiago, baina gure aurreko generazioak ezin dituzte pelikula subtitulatuak ikusi. Ben Xarrokek adibidez, Edinburgon esaten zuen, dena. Toki guztietako filmak ikusten dituzela, afganiarrak, suekoak, esan, toki guztietakoak, eta berdin, beti subtitulatuak, eta puntu hor dut euskera, ez da arazo bat. Da beste gainea polita da, zen filmearen hemen euskeraz dalako, eta guretzat oso ona da. Nik uste euskerarentzat oso ona dela hemen filme bat euskeraz egitea eta ez erderaz. Baina gainera kanpoan kokatzen du edozein tokitan, da hizkuntza azkenean exotiko bat beraientzat, eta ez da nunbait konkretuki kokatzen, ez da horrek laguntzen du nik uste filma pixkat unibertsalagoa egiten, edo bueno da hori pareja baten nahi dut, bikote baten historia. Orduan, berari asko harritzen dio galdera honek, ez zergatik hainbeste galdetzen duten zeatik euskeraz ez eta zeatik ez derderaz, edo zeatik ingles ez euskeraz hobeto. Bai. Euskara aipatu dugula, egia da azken urteetan euskarazko zinemak bai. Jauzitxo hori eman nahi duela eta ematen ari dela, ez? Pasaren sasoian, kasunetan zinemaldean ikusi genuen Loreak bezalako film batekin, munduratu zena, aurretik hainbeste batzu munduratu diren bezala, baina bueno, munduko bide hori gehiago sakondu zuen Loreak filmak, eta horrek ere bide bat irikitzen du. Kasunetan, okerrez banago, Zuritzera eramango dute Pikadero, eta galetu ari zuet, bertara joango zarete? Ez dut uste, aktoreak azkenean eramaten gaituzte tudelara, tuterara, Gasteiza oso pozik joaten gera, baina olako bidai luzeak ez zaila da normalean, produkzio gainera txikia da, eta gustora jungo ginateke, baina ez dut uste, ez. Baina biztan da. Berai eta justu, bai, olako bidaiak zaila diratzenen dirua da, eta bueno, baina filma han egotea hori da garrantzitsua. Baina, azken batean nazio harteratuko dela, zuen filma bai, eta, bai, eta egia da, Euskal Zineak, nik uste ala ere irabaziko dugula, bueno, edo benetan Euskal Zinea ondo dagoela esaneko dugu, edo jakingo dugu, hortaz ez egunean hitz egiten, ez? Ze oraindik ere, hori kuriosoa irutzen zaigu, Loreak dagoela Oskarretako kiniela hortan, bost pelikula horietan, ez da? Ez dakiz zergatik esan edo, hori nik uste temendik bost sei urtetara, bueno, Pan Negra ere bai, katalanez iritsi zen, eta horrein amama dago sekzio ofizialean hasier altunaren, esan edo, bai dela, bai sumatzen da. Bai. Esan, aipatu duzuna egia da, ahazten dugunean, hizkuntza dugula oinarri hitz egiterakoan euskal filmaz, seguruenik, baliteke hori dena zinemaldia bizitzeko moduak daudela, Barbarak dagoeneko Donostiako zinemaldia ezagutzen du aurretik ere egonda dagoelako. Josebarentzako nolabait estreinaldia da zinemaldian, zineman bezala, antzerkian ikusi dugu baita telebistan, ikusi dugu korrika, ikusi dugu musikan, gero hitz egingo dugu horri buruz. Eta galdetu nahi dugu, ea nola bizi duzun, labur adiaz eta esperientzia berri hau edo, etortzea eta, mira, ba, hemen dago filmo bat aurkezten eta beste disziplina da. Bai, a ber, ikusle gisa iaia urtero etorri izan naiz, ez? Edo pelikula bat edo bi urtero ikusi izan ditut, iaz adibidez, ez? Ba, Loreak hemen ikusi nun. Orduan, iaia urtero etorri izan naiz. Egia da, aurten aurreneko aldiz, aurreneko pelikula baita, estrenatu dugula pelikula bat. Baina ez pentsa urduritasuna beste ezer munduko izan denik. Bai, urduritasuna, bai, haber jendeak ze esango, edo familiak ze esango izuen, edo lagunak ze esango izuen. Baina eginda dugu ja lana, hor dugu lana, betirako hor gehiatukoa, eta ero estrenok ez portzako da, ere ez. Azua azaldu, eta txalo jasutzeko, baina estrenaldi bezala, ez egin inolako urduritasun espezialik eman. Eta
eta inguruan dagoen ba guzti honek ere ez dakit, enago harritu. Ondo. Oin, galdera matzur bat daukat, badakit ziurenik beste edabide batzuk aprobetsatuko dela egiteko. Zeren, bueno, musikan ere ibili bazabiltza. Sasi musikan. Hori da, eta joko bat ere egin nahiko nuke zeren Picaderok ka dauka eta zure musika taldeak abeslaria denak Convenio del Metal du izena. Eta bere fazeta hori. Erdi aldatuta etorri nahi zatik erogo, ez, emendikate hau. Bai. Bai, bai. Hau beste bada. Hau beste bada. Eta bai, ka. Bai, bai, kade kursal, ka Picadero eta Convenio Metal. Bai, ez dakit, orain dela bi urte hasi ginen, ora lagun talde bat, ba beti heavy zaleak izan gea eta bueno, hasieran ba Iron Maiden ta Metallica ta horrelako bertsioak egiten hasi ginen eta azkenen ba gure diska 7 abesti egin ahal izan ditu urriak 3 Izenburu alemana jarra diozu eta zari izango irakurtzeko. Bai, bai. Zuzu, ez gabe lehen formatuak. Bai, informatuta zaudete. Ba, aleman ez da, el trabajo sala libre de, ez bai. Ausgitzeko eleman bat. Bai. Ez ezakit exactamente nola dan alemanez. Arbeit mait frei, ez? Hoixe, arbeit mait frei, hoixe da. El trabajo sala libre, hoi da, ez, ausgitzen da un, eba logoa. Eta Convenio del Metal da itz joko bat, de heavy bai. Metal, baina Convenio del Metal eret, ba, hoi da sektorekoare bai, ez, itz joko hori da. Orduan, ez, esan bezala, usen gar gauen, itxasundoko festetan, ongo bea, antxe txoznatan, eta ointxe kafe hartuz esan diot, ez barruari. Ba, ozketu, la kriston gogok, horra, te hairu zerbezaean, izardi batzu mota, eta ordu beteko, ez, ba, buiak egin, bai. Barbara, zuk ikusi alduzu zuzenean, Joseba? Zuzenean, kontzertuan. Esan beharra daukat. Inoiz ezin izan dutela joan, baina beti jasotzen ditut bere WhatsAppak. Eta beti, ez ez jun behar dut, ez dut aukera, ez egia da ni ordu hortan umeak, semeak inoten ez, egia, ez, bakizu. Eta guen gainea, okerro. Bueno, egongo da, egongo da, momentu denetako daude. Baina, bai, erresago jugunez, Poixpolo eta kompainia ikustatzen, semea oso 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 fana da, oso fana. Ikusten dugu behien DVD egunero, ia egunero. Eta bai jasotzen ditut bere albisteak, eta ikusi nahi dut, egia esan. Baina, ez dut aukera ez. Barkatu. Ez da musika estiloa zurea barruan. Ze gutxi ez dut zen nagoen. Zer? Pablo Alborán, tabi? Pablo Alborán. Pablo Alborán, berari gustatzen zaio Laura Pausini. Laura Pausini. Picadero ez dituzu horrela ikusiko, baina tira. Bukatzeko Barbara, zuk zinemaldia nola biziko duzu? Zeren, bueno. Baukazu, umetxoa hor ere zain eta pixkanak ere joan barko zera, zen familia ere azten doa eta zaintzen. Bai, esan pixka eta azuta dakat, eh? Aztu dite zai, bigarren adeia gaina eta orduan ez dio kaso asko iten nahi. Ez, ondo. Bueno, ondo dara mat. Neri lana asko suerte daukat, asko gustatzen zaiten laiten deten lana, orduan energia ateratzen da egia da, gauetan ibiltzen ezela ja pixkat nekatu goa, eta festetara eta hori aurten ba ez dut uste jungo naiztenik, baina eguneko lana oso gustora dara mat, bai, ondo gabiltza. Ba, osasuna opako izugu biei, Joseba zer nahi zuzak? Ez, eta animatu, ez da... Convenio del Metal. Ez, hortaz aparte, ostegun honetan bai. Eta beste proiektu bat ingo dugu, eta gero egon gala berriro kolokioa. Eta kontzertua? Ez, eta Ben Sharrok bai egon goa. Eta bueno. Pena da pelikulan ez duela sartu Convenio del Metal. Ja, ez du sartu, baina copyrighta oso garesti izan abesti, copyrighta oso garesti. Fabrikan ondo sartuko zen, eh? Hoi da. Baina copyrighta oso garesti jarri genuen, eta ez dintzen zen. Ez dintzen zen, eskubidea gogortu zuela. Bai, asko gogortu ditu. Eta ez hori animatu jende ostegunen hemen nengo gela, iuntzeko behat zitan duztet, eta gero kolokioan goala, ni barra behen egon goa, eta edozein azaldu eta edozein galdera baldin bauke, ez ba, guztu handiz erantzungo daula. Guain, izarreraren bat badago, baina egia da, azte honetakoak askar bukatu ziala, orduan... Mugitu. Ba, animatu. Badak izu, ikusen edunak Picadero filma, mugitu beharko da, eta utzi ditugun galderak, kolokioan egin izango dituzue. Josea, Barbara, osasuna opa dizuegu, animo antzerkian, musikan, animo amatasunean, zineman, eta obren opa dizuegu eti bezala. Eskerrik asko. Berdin, mi eskere.